erresa da? Bueno, ez pentsa, Ipini, batera, Bat, bi, hiru. Hosi behar da dena. Venga, kendu eskuak, Iraia, kendu eskuak. Berotuta edo hotza? Venga, bat, bi, hiru. Beitu? Eta orain utzi. Beitu zelan betetzen diren globoak. Ba, igual bikarbonato asko zeukalako. Igual hau asko eukitzeak, suposatzen duen dara ondo betetzen. Venga, bat, bi, hiru, altzatu. Utzi orain globoa. Gorriak ez du bota ondo... Bitu, laranja. Gorria dako orain bikarbonatua barruan. Bitu, urdina. Hau ez da. Kontuz, hartu botila. Bat, bi, hartu, eta hiru, eman vuelta. Ez du, estanda egingo, lasai. Atera de esperimentua? Zer da gertu dena? Orduan ospina eta bikarbonatoa nahaztu direnean ze sortu dira? Pompak sortu dira eta zer zeukaten barruan? Eta pompak apurtu direnean orduan zer gertatu da? Beize ondo!